Bueno, minutu gutxi falta dira Itziber jaiak hasteko. Gogorra izan da azkenengo txanpa hau. Hombre, mundu guztiak dakien moduan azkeneko eguna nahiko gogorrak izan dira. Kanpotik etorritako eraso batzuen ondorioz jaiak zapusteko saiakera ezberdinak izan ditugu, baina zorionez jaien defentsan gauden guztiok bat egitea erabaki dugu, eta horregaitik gaude gu gaur hemen. Gure lehentasuna zen aste nagusiko ikonoak direnak txupinera eta pregoilaria defendatzea, hori da egin duguna egun hauetan zehar, eta hori da gaur eta aste nagusi osoan zehar egingo duguna. Orduan, pozik, sasi guztien gainetik, lortu dugulako gaur hemen egotea guztiok, egon behar dugun guztiok. Ezagutzen ez duenerako, txupineraren lana zein da? Bilbotar askok badakigulako zein dan txupineraren figura, pregoilaria errezagoa da jakitea, baina azaldu guizu. Bai. Kontuan eduki behar duzuen momentu honetan Bilboko konpartzaken 27 konpartza ezberdin jaudela, kolore ezberdinetakoak, jende ezberdinez osatua, baina badago elementu komun bat beraien artean. Aste nagusia defendatzea eta aste nagusia gero eta hobeagoa izatea. Eta elementu haman komun hori txupineran isladatzen da. Horregaitik da oso garrantzitsua, guzti hori isladatzen duelako. Eta horregaitik, azkenean guk beti izaten duguna txupinera ez da konpartza baten alabestena, baizik eta Bilboko konpartzen osotasunarena, eta horregaitik intokablea da. Intokablea da. Gauzak aldrebez hamar hasi dira, behar izanek gabe gainera, nik neuk ez dut argi ikusten gainera zer dela eta gertatu izan den guztia, baina zorionez gauzak bidiratu dira, mundu guztiak bere ekarpena egin duelako eta bere jarrera ona egin duelako eta mundu guztiak nahi izan duelako posible egitea jaia eta mundu guztiaren alaitasuna. Azkenean ematen du Euskal Herriko normaltasun politiko ez horretan ere, jaietan ere islada duela? Bueno, nik uste dut gero eta jende gehiago dagoela normaltasun politikoaren alde, baina batzuk zapusten saiatzen ari dira. Horiei esan behar diegu utz gaitzatela jaietan lasai eta aurrera begiratzen hasi daitezela. Kasu horretan badakigun hori izan den, Alderdi Popularra eta beraien kanpotik etorritako ingerientziak, baina jaietan normaltasun baten alde gauden gu guztiok, erabaki dugu horren gainetik pasatu behar ginela eta pozik gaude horregaitik. Gure iritzia ja eman dugu, ez? Hemendik aurrera etorkizunari begira ikusi behar dugu eta gainditu behar dugu besten egin nahi duen festaren kontra. Gainditu behar dugu eta gaindituko dugu. Guk eta batez be Bilboko lagune, jendia eta etorritako guztiak, ona etorritako guztiak ondo pasatzeko. Hemendik aurrera gure helburua ondo pasatzea izan behar da. Uste duzu alegin berezia egin dutela bai Bilboko udalak, konpartzek, jai hauek antolatzen dituzten eragile guztiek? Nik uste dut azkarra izan direla bai konpartzak eta bai Bilboko udalaren ordezkariak egoera latza hori konpontzeko, ondo konpontzeko eta jaiak jaietan mantentzea. Eta hori izan gure helmuga, hori izan gure bete beharra eta egin dugu, denon artean egin dugu. Eta hori oso importantea da, herri bezala, erantzun, amankusun bat emotia erasoen kontra, interferentzien kontra, eta batez be Madrilen datorren gauza eskorra gure aberriaren kontra. Bueno, nik uste dut, azken ordura arte egon direla batzartute eta hori lortu nahian, da azken baten nik uste dut une honetan garrantzitsuana dana da aste nagusia hasiko dela, ointze botako da bala txupina zazpiretan goitik eta egun hauek disfrutatzeko direla. Bilbotarrek aste hau itxaroten dugula urte osoan zehar, ja pena asko ditugu egunak pasala eta bederatzi egun hauek disfrutatzeko dira. Nik uste dut jaietan jai eta beste guztia hemendik aurrera alde batera utzi beharko dugula. Bueno, nik uste penagarria eta lotsagarria da gertatutako guztia. Azkenean pertsona batek bere eskubide zibil eta politiko osorik zeuzkanak ikusi daubelan zapalduta, erabat zapalduta izan direla. Eta azkenean, Espainiatik etorritako inposaketa bat, ia izorratzen dozku jaizak. Eta, bentsate, zeo zer edo irtenbide bat, edo erdibide bat lortu izan da, eta, bentsate,
eskerrak hemen, txupina eta, beste kontutxo bagari gara hemen ospatzen, baina, behintzat, pozik gara, pozik agertzen gara hemen txupina bota izanagatik, baina oso penagarria, oso lotzagarria, inpozaketen aurrean, azkenean beti, gitxienezko dene ideologi politiko bat eta baita, beste postura bat inpozatu nahi izana. Jende ikusten dozue hemen, jaietan jai, hori beharrezkoa da, eta hori bakarrik, eta nik uste dut bazkenengo momentuan lortu dugula, jendea pozik dako, hor dekogu mari jaia prest, eta ez dakit, minutu gutxi barru, jaia hasiko da, eta 9 egun dana segidan, ikusiko goia zelan di joan. 9 egunetan zehar, denetarik egiteko aukera dago, lana ere dauzue edo? Egunero batzarrak dekogu, zein gauza bat da jaia, eta beste gauza bat da, dagoen azpiegitura guztiak ondo kontrolau. Garbitasuna, segurtasuna, arazorik dauden, orduan egunero batzen gara goizean, eta gero aprobetxatzen dugu, bakoitzak aukeratzen du bere gustukoak diren gauzak, guztiak ez gara berdin-berdinak, beraz, askatasun osoz, bakoitzak behar duen egitea. Eta gero, konpromesuak egon baita ere, badagoz. Astelenean usteot atletiken gana joango garela, ohiko bizita egitera, beste egunen batian ospitalera goiaz, ez dakit, gauza pilo bat dauz, orduan, konpromesuak bai, lana be bai, baina gero askatasun osoz, gozatzera. 35 urte betetzen ditu aurten Aste Nagusia, eredu da, jai antolamendu moduan, hori ere kolokan ikusten duzue? Ez da, inundik inora. Uste dugula azkeneko, edo Aste Nagusiaren arrakasta horretan datza, horretan dago oinarrituta, eta hori ez dago batere kolokan. Azkenean dira jai eredu parte hartzailea, hiritarra, eta horrek horrela behar dirau. Ezin dugu hori kolokan jarri, beste interes politiko batzuen aurrean. Agian ere formula hori erabili beharko zen eguneroko politikarako, edo zailagoa ikusten duzu? Eguneroko politikan saiatzen gara behin baino gehiagotan, gauzak bideratzen, eta zaratakirik gabe gauzak bide honean jartzen. Beti ez dugu lortzen egia da, baina, lekzio hona da. Nik uste dut penagarria eta lotzagarria da gertatutako guztia. Azkenean pertsona batek bere eskubide zibil eta politiko osorik zeuzkanak ikusi daubelan zapalduta, erabat zapalduta izan direla. Eta azkenean, Espainiatik etorritako inpozaketa bat, iaia izorratzen dozku jaizak. Eta, bentsate, zeo zer edo irtenbide bat, edo erdibide bat lortu izan da, eta, bentsate, eskerrak hemen, txupina eta, beste kontutxo bagari gara hemen ospatzen, baina, bentsate, pozik gara, pozik agertzen gara hemen txupina bota izanagatik, baina oso penagarria, oso lotzagarria, inpozaketen aurrean, azkenean beti, gitxienezko dene ideologi politiko bat eta baita, beste postura bat inpozatu nahi izana. Eta gaurko egunerako plana, Aste Nagusian ohikoa da bisitatxoa egitea edo? Ekitaldi honetara etorri gara neurri batean ofiziala delako, eta gobernuaren izenean norbait etorri beharra zegoelako, eta hemendik aurrera egunak badatoz, eta modu pribatuan ere gozatuko dugu jaiaz. Eta zein da ekitaldia gustatzen zaizula? Kontzerturen bat, antzerkia, musika? Ni antzerkian egongo naiz, Baskariak ere izango ditut, eta gero hemen arenalean eta arenalean inguruan izaten diran jaietan, behin baino gehiagotan eta askotan egongo naiz, gustuko izaten dutalako. Bai dantzak, ni neu ere nire garaian dantzaria izan nintzelako, eta gero hemen sukalde lanak egiten direnean, baita ere gustatzen zait hor bueltan ibiltzea, gauzak nola dauden eta jenteak... Ikusten gastronomikoan, Ondo pasa eta gozatu, eskerrik asko. Gaurtik aurrera, ikusi beharko dugu lehendabizi epaia zein den, Aste Nagusiaren ostean, gu ziur gaude arrazoia Bilboko konpartzei eta Bilboko udaletzeari emango diola epaitegiak, baina edozein kasutan Aste Nagusia eraikitzen jarraitu behar dugu, eta argi dagoena da Aste Nagusiko ikonoak defendatzen baita ere.
35 urte betetzen ditu aurten aste nagusiak, dudabarik gonbitea luzatu behar da, ez? Ezagutzen ez duen erentzat. Noski, mundu guztiari aste nagusira etortzea, ondo pasatzea, jaiak askatasunez gozatzeko aukera izan dezatela pertsona guztiek, eta eraso matxistarik gabeko jaiak izan daitezela espero dugu. Baina gogoratu behar dugu, zure alorretik ere, garrantzitsua dana, egin izan duzu beste urtebetez deia, ezetz da, eta protokoloa badagoela txosnetan, tabernetan, gogoratu dezagun. Bai, hori da, esaten genuen, no? Geure leloa hori, bai beti da bai, bez ez beti da ez, ez ikutu, eta errespetua eta berdintasunean oinarritutako jain edo aste nagusia gura dugula, lanean ari garela, bai merkataritzen elkartekin, bai konpartzekin, da orduan, espero dugula ezer ez gertatzea eta erabili beharrez izatea, baina norbaitek behar izan ez gero, jotzeko, bai tabernetara, bai txosnetara, geurekin edo udaleko zerbitzuekin kontaktuan jartzeko, baina betez egin nahi izan duguna da, deialdi bat errespetuzko jokabideengatik, no? Askotan gauaz, alkolagaz eta beste gauzekin. Batu parranda giroan. Bai, baina guk uste dugu, no? Zeu behakin gauzu. Aldala, parrandan atera, ligatzea eta ondoan dagoana errespetatzea. Lanean ari dela edo jai inguru honetan dagoela. Orduan errespetua batez be hori da. Dudabarik. Eta jaietan zein da plana? Kalean egon. Kalean. Hori dira niretzat Bilboko jaien karakteristika nagusiena da kaleko jaiak direla eta kalean bizi behar dira. Hori da nire asmoa. Leku guztietan ez da posible, baina eta gorputza ez da jasaten lehen bezala, baina goizetik iluntzi arte bentsat kalean egon behar gara. 9 egun dira, badago aukera. Badago aukera denetarako. Eskerrik asko. Zuei agur. Aurtengoa, Irene Amaia, zuentzako ere aste nagusi berezia, ez? Bai, eta netzat aurrena. Ni Gipuzkoarra naiz, eta netzat hau berria da, eta momentuz oso ondo joan. Bueno, kontatu dezagun, atletikeko jokalariak zarete, eta Iraia gaur, pregoilari gisa, baina denon izenean hitz egingo du? Bai. Denok ezin garen zehon, bera da gure errepresentajea, eta merezi du behar ere bai, ez? Nola biziko duzu aurtengo aste nagusia? Berezia eta inoiz baino gogo gehiagokin, ez? Azkenean hemen egotea, privilegio handie da. Eta batez be Iraia apoietako. Orduen, nik uste dut dano gauzela ondino urduri, txamar, zelan urtetan dandana. Orain ez daukazu entrenamenduak edo? Goizean egin dau, ona etortzeko. Libre utzi digute, ona etorteko Iraia ondo apoietako. Eta nola ikusi duzue, urduri? Urduri pixka, baina normala da, baina ondo. Ondo, pregoia irakurtzen dauenean ia zelan ateratzen da, horren urduritasuna dauka. Denon izenean hitz egin du pixka bat, ez? Emakume, futbolari, kirolarien izenean, ez? Bai, azkenean futbola eta kirola berez, emakumeen kirolari buruz, ez dakit, nik uste dute oportunidade handie da aurrera egiteko batez ere neskek, eta segurazki ondo itxegiko duela. Eta hurrengo egunetan, izango duzu aukerarik zerbait egiteko aste nagusian, txangotxo bat, txosnetara, edo? Momentuz, entrenamendua daukagu egunero, baina, saiatuko gea nunbaitea agertzen. Izikeran arratsaldetan, bueltatxo bat ematera, edo, zuak ikustera, edo. Iraiarekin agian, ez, planen bat egingo duzu, ez, berak lan handia du eta. Bai, ondo prepareta dau. Eskerrik asko, neska.